Hezkuntza arloan segituko dugu, oraingoan unibertsitatera egingo dugu jauzi, eta zehazki UESin aurrera eramandako esperientzi ikerketa baten asketa eta emaitzara, baina uste dudana oso ondo lotzen dena Iratxek ona ekarri digun gogoetarekin. Horretarako Nekane Arratibel izango dugu gurekin, bera psikologian doktorea da, baina psikosoziolinguistika du momentu honetan ikerketa eremu, UESin aritzen da irakasle, eta orain kontatuko digun guztia kezka batetik abiatu da, eta uste dut oso kezka garrantzitsua dela hemen plazaratzeko. Eta gainera hemen dauzkagun kezkei forma emateko edo bideratzen hasteko bide bat dela. Eta kezka hori da nola formatu, nola trebatu benetan euskalduntzea eragingo duten irakasleak, ezta? Orduan, bueno, ez diot denbora gehiagorik kenduko Nekaneri, beraz, zuretzat. Oso ondo, eskerrik asko. Bueno, eta egun honon, danoi. Bueno, egia esan Iratxek izugarrizko sarrera egin diu. Ze, bueno, ba, ustet gure kezka asko partekatu dituela, eta bueno, ba, gure lanaren abia punturako ba, oso ondo etorriko direla, bo, aipatu dituzun alderdi asko. Bai? Partekatzen ditugu asko, eta gure, Jesus, etzen zure izan atorriko, Idurrek esan duen bezala, gure kezka asko eta asko ia, pues, aipatu egin dituzu, ezta? Orduan, bueno, ze behar dute gazteek, ba, galderari erantzutea ez da bat ere erreza, bai? Eta, bueno, proposatu zaiguna izan da pixka bat, ba, zer eragin duten gazten jatorri soziolinguistikoak eta hizkuntza ideologiak hizkuntza autuetan, ba, gai horren inguruan, hainbat ideia edo, bueno, ba, plazaratzea. Kasu honetan guk ikerketa baten berri eman nahi dugu, bai? Ikerketa honetan ba, gazteak entzute izan da helburu nagusia, ba, zer behar duten horri erantzuteko, pues, entzutea ezinbestekoa iruditzen zaigulako. Aipatu nahi dut baita ere taldean egindako ikerketa da, lanik gaur ba, taldearen ordezkari lanak hartuko ditut hemen, eta baita ere proiektu hau ba, Eusko Jaurlaritzako Hizkuntz Politika Sailaren diru laguntzaz lagundua izan dela. Bai? Bale, eta, bueno, ba, abia puntuko galdera batekin hasiko naiz, ezta? Eta igual, horren aurretik ere, beste aipamen bat egin nahi nuke, momentu guztian arituko naiz UESiko ikasleen profilari buruz, bai? Ikerketa hau UESiko lehen hezkuntza eta aurrezkuntzako 169 ikaslerekin egindakoa da, baina uste dute ateratzen diren ondorio asko eta asko ba, beste hezkuntza testu inguru eta beste eremu batzuetara ere erabat transferigarriak izan daitezkela. Beraz, bueno, ba, kokatu nahi nuke hezkuntza eremuan, unibertsitatera iritsi berriak diren ikasleak direlako, baina ondorioak ba, luzatu daitezke edo zabaldu daitezke beste eremu batzuetara ere. Bueno, orduan, asko aldatu da, bueno, ba, nire esperientziatik, ni joan dela ia 24 urte iritsi nintzen lehenengo aldiz Eskoriatzara, eta esango dizuet hizkuntza autuetan, baietz, hizkuntzaren erabilerari dagokionean, bai? Ni gogoratzen dut, UESira iritsi nintzen lehenengo egunean, niretzako izugarrezko xoka izan zen, ordura arte beste erakunde batzuetan ez bezala, ikasle, lankide, jende guztiak euskara hutsa hitz egiten zuen. Danak euskal komunitate ba ez dakit, ezoiko bat, ez? Zan, eta gaur ba hori ez da horrela. Gaur egun UESiko pasilloetan, ba ikasle batekin gurutzatzen zarenean, 150-eko aukera daukazu gaztelania ala euskara entzuteko. Beraz, nik uste horrek ba nolabait pista bat ematen digula, bai? Baina bueno, hoiek nire impresioak ere izan daitezkela esan dezakezu, ez da, eta guk horrez gatoz impresioetaz hitz egitera, eta bueno, ba, nahi duguna da datuak ekarri. Bai? Orduan, bueno, ba, ikerketa honen abia puntua hoxe izan zen, ez? Ba, nolabait UESira lehenengoz datorren ikasle hoien ba, profiloietara gerturatzen saiatzea, nolabait esateko.
Vale. Bueno, kokapen txiki bat egin nahi nuke ere, ba, pixkat ondo ulertzeko, ez? Ba, gero, esperimentatu egin dugulako, ikerketa honetatik ateratako ondorioekin hainbat ekintza aurrera eraman ditugulako, eta pixka bat ulertu dezazuen, ba, guzti honen logika, bai nahiko nuke, ba, pixkat azpimarratu ere zeintzuk izan diren gure ipar orratzak. Zentzu hortan, bueno, ba, lehen aipatu du, Idurrek, ba, mundua, gizartea, gure ingurua izugarri aldatzen ari da azkeneko urte hauetan, eta aldaketa horren ba, menpe gaude guztiok modu batera edo bestera. Orduan, bueno, ba, aldaketa itzel, ze gainea aldaketa azkarrak eta handiak dira azken urte hauetan, aldaketa itzel hoien aurrean, baia 2000 garren urtean hasita, baina bueno, azkeneko 7-8 urtetan, ba, Mondragon Unibertsitateak ba, nolabait Mendeberri 2025 marko pedagogiko bat definitu zuen, eta marko pedagogiko hau nolabait pertsonan ardaztea erabaki zuen, bai? Ikusita, ba, nolabait ezagutzak geroz eta azkarago iraungitzen direla, bai? Eta nolabait ba, pertsona erdigunean jartzeak, ez? Eta pertsona horrek horren garapenak ekarriko digula, ez? Ba, nolabait mende honetako desafioei aurre egiteko ba, beste palanka batzuk, bai? Beraz, marko orokor hori, ba, Mendeberrik ematen digu, baina hortik abiatuta, ba, gero fakultate bakoitzak, pues nolabait egin duena izan da, marko pedagogiko handi hori, ba, abia puntu modura hartuta, ikasketa bakoitzerako ikasleen irtera profilak definitzea. Bai? Eta zentzu hortan, ba, gureak dira aur eta lehen hezkuntzan graduatuak izango diren ikasleak. Bai? Horrek esan nahi du, ba, UEZ-etik irten eta lau, oza, urte bete bi urtean, eskoletan egongo diren irakasle gaiak direla. Bai? Orduan, bueno, irtera profil horren definizioan, pues, iruditzen zitzaigun, bueno, euskarak eta euskal kulturak ere ba, pixu bat izan bertzuela. Bai? Ez dala nahikoa didaktikaz edo metodologiaz edo kulturarteko tasunaz asko jakitea, baita ere ba, beste aldagai batzuk ere kontutan izan behar direla irtera profil horri begira. Gero zehaztuko dut gehiago zein den irtera profila, beraz, oain ez naiz horretan gehiago geldituko. Hirugarren ipar horratzetako bat izan da, ba, UEZ-iko hizkuntza proiektua, UEZ-iko hizkuntza proiektuan euskara da ardatz, bai, eleaniztasuna sustatzen da unibertsitatean, ikasle gutxienez eta maila ezberdinean hiru hizkuntza garatu behar dituzte, euskara, gaztelera eta ingelesa, baina euskara hizkuntza gutxitua dela kontutan izanik, bueno, ba, komunitatean, ez, ba, presentzia gutxien duen hizkuntza horri ematen zaio, nola baiteko lehentasuna, elkarrezketarako kompetentzia eta kompetentzia akademikoaren garapena suspertzen da, eta esan dugun bezala gutxienez hiru hizkuntzetan. Eta hau aurrera eramateko, ba, abian jarri dugun tresnetako bat izan da, ba, hizkuntza tutoretza. Eta hizkuntza tutoretza hau izan da, ba, 2017-2018 ikasturtean diseinatu eta martxan jarritako programa piloto bat, eta bereziki hasi ginen graduko lehen zikloan. Lehenengo eta bigarren mailara begira, nahiz eta gaur egun baia lau urtetan garatzen den programa bat dan. Orduan, sortu zanean, hiru helbururi erantzuteko sortu genuen, batetik ba, ikasle bakoitzaren eta taldearen hizkuntza gaitasuna, hizkuntz portaerak eta jarrerak diagnostikatzea, ez? Balen esan du iratzeko sondo ez da, pues, gu ere konturatu ginen, ba, UEZ-ira etortzen ziren ikasle asko eta asko, pues, etzirela euskeraz moldatzen modu bebi batek eskatzen duen maila horretan askotan gelan, bai? Orduan, bueno, ba, lehen aipatu dituzun dilemak, zer egiten dugu ikasle honekin, nola iritsi da ikasle hau laugarren mailara, bueno, pues, hor ikusten gendun, pues, nolabait heldu behar zitzaiola gai horri. Bigarren helburu bat zen, gogoeta soziolinguistikoaren bidez, ba, euskararekiko kontzientzia pizteko ere erabiltzea, ez? Eta nolabait, bueno, ba, sortzea, ez? Ba, ikasleekin ere elkarrezketa batzuk, ez? Bueno,
soziolinguistikan, hizkuntza gutxitua, ze suposatzen du horrek, zein da Euskal Herriko egoera linguistikoa, bueno, ba horretaz kontzientzia, eta baita ere ikasle profil ezberdinekin eta hoietako bakoitzarekin erronka linguistikoak identifikatzea. Ze horrere ikusten genduna da, zan, ba, ikasle guzti gauza bera eskaintzeak ez duela funtzionatzen. Bai, ikasle batzuk ba, gaitasun oso altua dute, erronkak dituzte erabileran, beste batzuk dituzte erronkak idatzizko registroan, bueno, ba, danetik dago, eta denei gauza bera eskaintzeak, ba, etzuen bermatzen guk nahi genuen irtera profil horretan iristea. Orduan, bueno, ba, hasieran, ez, ba, hori izan zen pixka bat abia puntua, eta gaur egun, ba, hizkuntza tutoretza horretan, pues, joan gara esperientzia txikiak probatzen, gero bukaeran aipatuko ditut hainbat, eta, bueno, ba, modu batera edo bestera, ba, bide bat egiten, bai? Hor, ba, gutxi gora bera jakin dezazuen ikasle bak, tutore bakoitzak, hogei, hogeita bost bat ikasleren jarraipena egiten du hizkuntza tutoretzan. Bale, eta zer nolako, zer egingo dugu irtera profil hori lortzeko? Bueno, ba hor, irtera profil horri begira, ba, definitu ditugu batetik funtzio profesionalak eta bestetik funtzio orokorrak edo pertsonalak ditu diegunak. Funtzio profesional horietan ez nez asko luzatuko, bakarrik aipatu, ba, hezkuntza eraldatzailea sustatu nahi dugula, ez? Ba, gure ikaslek hezkuntza eraldatzaile izan behar dute, komunitatean eta sarean lan egiten dakiten ikasleak izan behar dutela, eta aldi berean, ba, testu inguru hezitzaileak diseinatzen jakin behar dutela, bai? Eta ezaugarri pertsonalei dagokienean, ba, definitu ditugu 8 ezaugarri pertsonal gradua bukatzen dutenean gure ikasle guztiek izan beharko lituzketenak. Bat da sortzaile eraldatzailea, beste bada kooperatiboa eta justizia sozialera bideratua, beste bada norberaren buruarekin eta lanbidearekin konprometitua, autonomo eta bizialdioan zehar ikasteko gaitua, pentsamendu kritiko eta analitiko duna, ziurgabetasuna eta frustrazioak kudeatzeko gaitua, eta bukaerarako utzi ditut beste bi. Eta bat da, testuinguru euskaldunean sustraitua eta testuinguruarekin konprometitua, ez, ulertzen dugu, ba, euskal hezkuntza sisteman aritzeko, ba, komunitateko kide kontziente izan behar dutela, euskara eta euskal kultura ardatz modura hartuta, komunitate horretan eragin eta errealitate ezberdinak uztartzeko erantzukizun hartu behar dutela, eta modu berean, ba, kontzientzia eta komunikazio interkulturala, eleanitza eta multimodala ere izan behar dituztela. Hau da, hizkuntza ezberdinak digitala barne errealitate eta kulturekin lotzea albideratzeaz gain, ba, hoien arteko elkarbizitzaren onurak ezagutu, sustatu eta profesionalki eta pertsonalki hoiek garatzeko gaituak izan behar dutela. Orduan, bueno, ba, nolabait, ez, pertsona, hau da, gure pertsona ideala, bai, irakasle lan bidera begira, eta ni gaur bereziki, ba, zentratuko naiz, bi ezaugarri pertsonal hoietan. Bueno, ikusten genuen baita ere, ez? Salto egin dudala diapositibaren batean, baina bueno. Bueno, ba, gure esperientziatik abiatuta ere, ba, sarrera profilak, lehen esan dudan bezala, batzuk dira, eta irtera profil horietara iristeko ere, ba, bideak ezberdinak izan behar dutela, ez? Ba, ez dakit, denei ezin diegu, ba, eskaini, ba, ez dakit, ahozkoaren lanketarako tailer bat, ze asko ahozkoan oso ondo moldatzen dira, bai? Eta asko behar bada, pues, eragiletzan edo lidergotzara bideratutako beste mota bateko tailerrak edo beste zerbait behar dute, eta algun momentu batan, hartan ari ginen, pues, nolabait, guztiei nahiko antzeko gauzak eskaintzen. Beraz, abia puntuak ainez berdinak izan da, ba, heldu behar duten tokiare dana izan da, esaten genuen, bueno, ba, nola egin dezakegu bide horretan ez, pues, nolabait, bide ezberdin batzuk diseinatu eta estrategia ezberdin batzuk garatzeko. Eta orduan, bueno, ba, hor abiatu genuen pixka bat gure ikerketa, bai? Orduan, ikerketa hori nola bideratu pentsatzen hasita,
hor ba gaitasun relatiboaren kontzeptua ekarri genuen pixka bat erdigunera, ezta? Pues batetik, bueno, norbanakoak ba errealitateak hauteman eta interpretatzeko ere bueno, autokontzeptuari nolabaiteko garrantzia ematen genion eta ikusten genuen pues pertsonok ere ba bizitzen ditugun errealitate ezberdinekin sortzen ditugun harremanetatik sortzen ditugula ere errealitatera bat ezberdinak. Orduan egon gaitezke errealitate fisiko berean, baina errealitate hori horren irakurketak era bat ezberdinak izango dira, pues bakoitzak dituen harreman ibilbide ba erlazioetatik abiatuta. Eta beraz, pues ikusten genuen hor bazeudela nolabaiteko diskurso batzuk eraikita, pues bakoitzak bizitzen dituen errealitateietatik abiatuta. Eta bestetik, genuen intuizioa ere, ez, nolabait euskaraz egiteko erraztasunak edo gaitasun erlatibo horrek, ez, pues hainbat lanetan ere ikusi dugunak, pues euskararen erabileran faktore esanguratsua dela adierazten duena, eta beraz, bueno, gure ikerketa honetan ere erabaki genuen, erdigunean jartzea gaitasun erlatiboa edo hizkuntza batean kasu honetan, ez, edo euskeraz edo gazteleraz edo euskeraz eta gazteleraz, errazago edo aritzeko gaitasun hori. Beraz, hortik abiatuta, ez, helburua nolabait izan zen, uezira lehenengo maila datozen hizkuntza profil ezberdinetako ikasleek hizkuntza autuaren inguruan dituzten diskurtsoak aztertzea, eta jakin nahi genuen ze diskurtso agertzen ziren profil bakoitzean. Bai, zein da euskararen erabilerarekiko duten pertzeptzioa fakultatean, eta ze balio aitortzen dioten ikasleek euskarari. Eta diagnostikoaren behar honetan, batzutan ez, sensazioa da, edo basoak ez digula zuhaitza ikusten uzten, edo zuhaitzak ez digula basoa ikusten uzten. Hau da, batzutan arreta jartzen dugu ikasle tipologia jakin batean. Eta orduan horri begira bakarri gaudenez galtzen ditugu gainerako guztiak. Eta bizkat lehen esan dugunaren hildotik, ni zentratzen balin banaiz utxuneak bereziki dituzten ikasle horietan gainontzeko guztiei bagian ez diet behar duten hori eskaintzen. Eta modu berean ere, denentzako zerbait egiten dugun neurrian, pues galtzen ari gara ikasle bakoitzak dituen beharrak ere zeintzuk diren. Orduan, zentzu hortan, diagnostikorako, guk bagenuen nolabait diagnostiko hori fintzeko beharra, ez? Eta esateko, baina ze ikasle tipologiaz ari gara. Ze, hemen ikasle mota asko ditugu, datuak aztertzen bali baditugu bere orokortasunean datuetan galtzen gea, eta ez diegu erantzuten ondo ikasle bakoitzaren beharari. Orduan, esan dugun bezala, ez, galdetegiko datu orokor hoietak hoiek aztertzen bagenituen, pues ikusten genuen batetik bosterako eskalan gure ikasle guztiek 4, ez dakitzen batean puntuatzen zutela ezagutza edo gaitasunean eta erabilerari zegokionean ere, pues erabilera oso altua zala, baina gero errealitatea oso bestelakoa zan, bai? Orduan, pixkat hortik abiatuta erabili dugu ikerketarako diseinu misto bat, bai? Diseinu misto horretan, diseinu esplikatibo sekuentziala erabili dugu, eta orduan, bi fasetan, lehenengo erabili dugu galdetegi bat, galdetegi kuantitatibo bat, eta galdetegi kuantitatibo horretako emaitzak, edo emaitza batzuk konkretuki, erabili ditugu diseinatzeko ikerketaren bigarren fasea, hau da, fase kualitatiboa. Eta hor egin ditugu talde eztabaidak. Bai? Orduan, lehenengo fase horretan, galdetegia bete dute, lehenengo mailako 169 ikaslek, eta galdetegi horretan, jasotzen dira ikaslearen datu pertsonalak, datu soziolinguistikoak, euskara eta gaztelaniaz duten gaitasunaren autopertzeptzioa, pertsona ezberdinekin eta eremu ezberdinetan egiten duten hizkuntzan erabilera, euskara eta gaztelaniarekiko erakusten duten atxikimendu eta identitatea,
euskararekiko eta gaztelaniarekiko jarrera, euskararekiko usteak eta igurikapenak, ideologia politikoa zere galdetu zaie, eta euskal herriarekiko eta euskal kulturarekiko duten errepresentazioen inguruan ere bai. Beraz, aurrez aipatu dugun bezala, ba, euskararen erabileran erabiten zuen faktore edo duen faktore nagusietako bat erraztasuna dela kontutan izanik, ba, gure ikasleen hiztun profil horiek sortzeko, ez? Hartu dugun aldagai nagusia izan da, zein hizkuntzetan sentitzen diren ikasleak hizketan erosoago. Eta hor, galdetegian erantzuten zuten azan, ala euskaraz, ala gaztelaniaz, ala euskaraz zein gaztelaniaz. Eta horrekin batera, ba, baita ere, bueno, horrekin ia egin ginitzaken hiru multzo. Baina nolabait, fokus grup edo talde eztabaida horietan jaso nahi genituen perfilak pixka bat puroagoak izate aldera edo nolabait esateko, ba, erosotasunaz gain jaso ditugunak izan dira, ba, erosoago euskeraz egiteaz gain, gurasoekin eta beste batzuekin euskaraz nagusiki egiten dutenak, lagunekin nagusiki euskaraz egiten dutenak, WhatsAppean ere euskara erabiltzen dutenak, ez ezagunekin ere euskaraz egiten dutenak lehenitza, euskaldenu izateko euskara jakitea beharrezkoa dela, puntuazio altuak izan dituztenak. Bai? Ulertzen da, osea, bizkat, bat da, aldagai nagusia da, erosotasuna, baina erosotasunaz gain, beste iten batzuetako puntuazioak ere hartu ditugu, ba, profil, hiru profil horiek osatu alizateko. Eta orduan, hiru profil horietan, ez, ba, nolabait, bueno, sartu ditugu, osatu ditugu hiru profilak, batetik euskal elebidunak direnak, hau da, nagusiki euskaraz egiten dutenak, edo, barkatu, erosoen euskaraz egiten dutenak, baina horrez gain, ba, beste item guztietan ere euskaraz puntuazio altua eman dutenak, bai, euskaraz egiten dutela gurasoekin, lagunekin, papapa, elebidun pasibo horretan sartu ditugu euskaraz zein gaztelaniaz eroso egiten dutenak, eta ba, bueno, batean zein bestean egiten dutenak ere gurasoekin, lagunekin, WhatsAppean, eta erdal elebidun horretan sartu ditugu, ba, erosoago gazteleraz egiten dutenak, eta aldi berean gurasoekin, lagunekin, gazteleraz gehiago egiten duten horiek. Ai, barkatu, oain gehiagi eman diotu. Bale, eta horrela, orduan sortu ziren hiru eztabaida talde. Ikasleak beraiek hautatu zuten parte hartzea, bai? Guk gutuna bidali genien eta parte hartu zuten eztabaida talde hauetan nahi izan zutenak. Hola, euskaldun elebidun talde horretan, ba, 9 ikasle aritu ziren, eta ikusten dezuegia profilak, ez da, ba, 4 azkoitiarrak, bat eskoriatzarra, bat oinatiarra, bat markinarra, bat gabiriarra, eta beste bat irurarra. Ez, pues, ia, nolabait, testu inguru soziolinguistikoaren eraginaia, ez da, ikusten da. 6 dira emakumezkoak, 3 gizonezkoak, eta 8ren kasuan lehenengo hizkuntza euskara da, eta bestearen kasuan gaztelania, nahiz eta berak erosoago egiten duen euskaraz. Erdal elebidun talde horretan 7 ikasle, horietatik 3 gazteiztarrak dira, bat donostiarra, bat ermuarra, bat elorrioarra, beste bat altsasuarra, emakumezkoak dira 5 eta gizonezkoak 2, eta kasu honetan lehenengo hizkuntza kasu guztietan da gaztelania. Eta pasiboen talde horretan, ba, 7 ikasletik 2 arrasatearrak dira, bat oñatiarra, bat durangarra, bat zumarragarra, bat donostiarra eta beste bat ibindarra. Orduan, emakumezkoak dira kasu honetan 7, 4 ikasleren kasuan hizkuntza lehenengo hizkuntza euskara da, bigarren birena gaztelania eta beste batena euskara eta gaztelania. Bai, beraz, hemen ia, bueno, tipologioen pista batzuk ia nolabait ikusten joan gaitezke, ezta? Bale, zer dakigu? Zer ikasi dugu, ez? Ta, bueno, ni pixkat ideia batzuk ekarri nahiko nituzke ona. Ta lehenengoa da, ba, hiru tipologietako partaideek euskara gaitasunean autopertzeptzio positiboa dutela oro har, bai? Ordun, bueno, ba, bueno, bereziki euskal elebidunak eta elebidun pasibo tipologiakoak dira autopertzeptzio positiboa dutenak,
eta erdal elebidunak ba zertxobait baxuxiagoa dutenak, bai? Hor zer gertatu, zer ikusi dugu gertatu dela, ez? Ba, erdal elebidun tipologia honetako ikasle askorentzako ba USI bezalako testuinguru batera etortzea kontzientzia hartze ariketa bat izan dela. Eta segurazki USIra etorri eta aste betera galdetuko bagenie autopertzepzioaz, ba segurazki puntuazio baxuagoak emango lituzketela. Zer esan nahi dugu honekin, ba bizi duten errealitate horretan, ez? Ba beraien testuinguru guztia erdaliztuna balin bada, euskaraz egiteko aukerarik ez badute, ez? Ba USIra datozenean, pues eskolan ikasi dute 0 urtetik 18 urtera bitartean D ereduan ikasten aritu dira eta pues beraien autopertzepzioa da pues euskaraz oso ondo moldatzen diela. Kontua da, ba testuinguru euskaldunago batera iristean, bueno, ba nolabait batzuk, ez? Ba deskubritzen dutela pues orain arte ez dutela euskalkirik entzun. Eta ondarruarra entzuten dute euskeraz eta kikildu egiten dira, ze ez diote ezer ulertzen, bai? Orduan, claro, dira realitate batzuk ba gero kudeatu egin behar direnak, bai? Baina nik uste ba nolabait autopertzepzio horretan pues autoerregulazio moduko bat gertatzen dela ikasle hauetan, ez? Eta ikasle askorentzako pues shock egoera bat ere gertatzen da. Ze asko txikitu egiten dira, bai? Beste batzuk berriz pues alrebes, ez? Esango dute jo, ba oso ondo moldatzen naizen, ze ikusten dut beste batzuk ba ni baino lehen esan duguna, ezta? Pues autopertzepzioak beti dira beste batzuekin egiten ditun konparaketa horietatik eraikitzen ditugun errealitateak. Baina bueno, lehenengo ondorio nagusietako bat hori litzateke. Gero, ikusi dugun beste gauza bat da, eta horrenek ere pista batzuk eman dizkigu izan da, euskal elebidun taldeko ikasleek ba, modu kritikoan aipatu dutela beste ikasle batzuek euskararekiko duten gaitasuna. Eta hor nagusiki, hiriburu jakin bateko ikasleekiko aurreritzi asko agertu dira. Bai? Hauek dira gazteleraz egiten dutenak. Baina oso polita izan da, aldi berean ikasturtea bukatzerakoan, izugarrizko aitortza egin dietela euskal elebidun hauek, erdal elebidunei, ikasturte horretan egin duten esfortzua eta egindako ibilbidea errekonozituz. Bai? Beraz, bueno, empatia ariketa interesgarria iruditzen zaigu dela eta bueno, pixkat iratxek aipatu du, ezta? Pues ikasle tipologia ezberdinetako ikasleak ere elkarrekin aritzea, elkarren berri jakitea, ze bueno, ba igual ikasle batzuk ez dira oso kontziente beste ikasle batzuk ez daukatela egun osoan inorekin euskaraz aritzeko inolako aukerarik. Eta ni Gabirin bizi bali manaiz, pues igual errealitate hori etzai burutik pasare egiten, bai? Orduan, bueno, ba nik uste hor pista batzuk ematen dizkigula honek ere, ez da, pues ikasleen artean, ez, pues hartu eman hoiek sortzea elkarren tipologien berri izateko, pues interesgarri izan daitekeela. Eta ikusi dugu, ba, eta hau ere ba, iratxek aipatu du, baina ikasle askok euskararen errealitate soziolinguistikoaz ba, ezagutza oso txikia dutela. Bai? Eraikitzen duten iruditeria, eraikitzen dute ezagutzen duten errealitate jakin horretatik. Eta asko, ba, lehenengo aldiz, bueno, ez dut esango erritik irtetzen direnik, baina beste testuinguru batzutara bizitzera jende berria ezagutzen dute, ez da, ni Donostira noa egun pasa eta gero gauean etxera bueltatzen naiz, bestek eta jo, bizitzen naiz beste herri batean, ez, askotan etxetik pisu batera datoz, eta horrek ere ekartzen du, pues askotan errealitate berri hoien kontzientzia hartzea, ordurarteagian izan ez dutena. Bigarren bat, ba, testuen guruak eragina daukala hizkuntzoituretan eta hizkuntzautuetan, bai? Eta hor, ba, familian jaso duten hizkuntzak eta gertuko testuinguruak baldintzatu egiten duela, hizkuntza ikasle hauek egiten duten hizkuntzautua, bai? Horrela, pues, etxetik euskaragan jaso duten hoiek, testuinguru euskaldunetan bizi diren hoiek euskaraz egiteko autua egiten dute nabarmen, eta etxetik gaztelania jaso dutenak eta testuinguru erdaldunetatik datozenek pues nagusiki gaztelaniaz egiteko joera daukate, bai.
Orduan, bueno, Vale. Hirugarren ikasgai bat litzateke, ba, ikasleak bizi duen gertuko sarearen errealitatea eta bizi den gune soziolinguistikoak baldintzatzen duela baita ere, ba, euskarak duen presentziaren pertzeptzio hori, bai? Kuriosoa da, baino euskaldun elebidunek diote unibertsitatea ez dela ingurune euskaldun bat. Hau da, nondik nator, nora nator, eta errealitatea ba, distortzionatzen da. Askok, esaten dute jo emanik, UEZ-ira etortzerakoan, pues, pentsatzen nuen, unibertsitate euskaldun batera netorrela. Eta bai, klaseak euskeraz dira, baina gero pasillora ertetzen naiz, eta pues, hau ez da asko bere izten agian beste unibertsitate batzutatik, orduan, bueno, pues, hor dago txokea, bai? Elebidun pasiboentzat berriz, ba, fakultatera etorri direnetik euskara gehiago erabiltzen dute lehen baino, bai? Eta ordu nahuentzako errealitatea bestelakoa da. Eta aldiz, elebidunentzako fakultatean euskaraz bizi gara, bai? Beraz, errealitatea bat, bai? Interpretazioak anitzak. Bai, beraz, ba, lehen esan duguna, ezta, pues norbere bizipen eta pertzeptziotatik, pues eraikitzen ditugu errealitate erabat ezberdinak. Eta danak dira onak eta dira benetakoak, ze bakoitzarenak dira, bakoitzak bizi duen horretatik, bai. Baina hoiek ez baditugu nolabait, bueno, konexioan jartzen, ez? Pues bakoitza bere errealitatearekin geldituko da. Eta laugarren bat, eta da euskarak balio instrumentala duela nagusiki ba, elebidun pasibo eta erdal elebidun tipologietako ikasleentzat. Eta bueno, ba, askok, bueno, aipatzen dute euskara, gaztelania eta inglesa hirurak direla beharrezkoak. Eta hoietako bat erabiltzeko autua egingo dutela, baina autu hori testu inguru edo beharraren araberako izango dela. Hau da, gerturatzen zaidan pertsona horrek inglesez, gazteleraz edo euskeraz egin, ba nik horrela erantzungo diot, bai? Baina bueno, ez dago, ez? Pues euskara bueno, lanerako ikasle hauetako askorentzat da lanerako sarbidea emango dion hizkuntza, bai? Badaki euskararik gabe ba nekez lan egingo duela hezkuntza arloan Euskal Herrian eta bueno, ba zentzu horretan, ba atzerriko beste edozein hizkuntzak daukan balioa dauka ikasle batzuentzat, bai? Ez dauka balio erantzirik, bai? Eta balio identitariorik ere ez. Eta esan duguna, ez? Ba pixkat profesiorako garrantzitsua da. Euskal Herrian bizitzeko ez da beharrezkoa eta hori ba askok eta askok beraien egunerokoan ikusten dute. Eta aldiz ba euskal elebidun tipologiako ikasle hoientzat ba hori horientzako bai euskarak badauka balio simboliko bat eta beraien identitatearen parte da, bai? Baina modu berean ere ikasle batzuengan konstatatzen duguna da balio identitatio horren kontzientzia soziolinguistiko falta. Hau da, etxetik jaso dute, ni euskalduna naiz, euskalduna sentitzen naiz, ba beti horrela sentitu naizelako, ez dut inoiz kuestionatu hau da etxean jaso dudana, bai? Eta, bueno, ba nolabait, bueno, bizkat arakatzen hasi ezkeo, sortzen dira horrelako zera batzuk, bai? Eta euskal elebidun eta elebidun pasibo taldeko ikasleentzat baipatu modu berean ere bueno, modu kritiko batean agertzen dutela, ez? Gizartean eta zehazki fakultatean ere, pues euskeraz dela beharrezkoa, ez? Eta bizkat diskurtso hoiek bai kezkatzen gaituzte, ez? Ba, nolabait mendekotasunaren ideia hori agertzen delako eta ba azken urte hauetan ikusi dugulako ba berdintasunaren diskurtsoak indar handia hartu duela ikasleetan. Eta bueno, ba nerea da autua, bai? Nik nahi dudan hizkuntzan egingo dut eta bueno, ba nik gazteleraz egitea erabakitzen badet, ba zu nahi baduzu egidazu euskeraz, baina nik gazteleraz erantzungo dizut eta bueno, bizkat diskurtso mota hau ere jaso dugu.
Bale, eta pixkat, ba, eskuartzera begira, ez da, ze, hau dana zertarako egin dugu, bai, ezagutzeko, ez, jaso nahi ditugu pixka bat ikasleen ahotsak, eta ikaslek zer pentsatzen duten, eta, bueno, ba, pixkat, entzun nahi ditugu ikasleak, baina, entzun nahi ditugu, lehen esan dugun, irtera profil horri begira ere, ba, bitarteko batzuk jarren nahi ditugulako, ez soilik entzuteagatik, bai? Eta hor, ba, guk erabili dugun tresna nagusia, pues, izan da hizkuntza tutoretza, bai? Eta hizkuntza tutoretza hori, ba, gauzatu dugu bizka bat, hiru eremutan, bai? Batetik, eremu diskurtsibo linguistikoa. Orduan, bueno, ba, ikasle asko lehen esan dizudan, asko ez. Ikasle batzuk lehen esan dizudan bezala, uezira iristen dira, eta, bueno, pues, ia lehenengo hilabete terdian ja ikusten dugu ikasle horrek ezin ditula jarraitu klaseak euskeraz, ez da gai testu koherente bat bere ideiak euskaraz garatzeko, orduan ikasle hauek zuzenean euskaltegira bideratzen ditugu. Garbi daukagu gu ez garela euskaltegi bat, bai? Orduan hizkuntza tutorearen lana ez da euskaltegi batean euskara hizkuntzaren lanketan egin daitekeen lana, bai? Hoiek euskaltegira bideratzen dira eta baditugu ikasle batzuk esan digunak betu hartu zazu urte hau, joan zaitez barnetegi batera, eintzaz urte bete barnetegian eta gero etorri. Eta horrelako bi edo hiru baditut buruan, eta oso esperientzia positiboak izan dira, bai beraientzat eta baita guretzat ere, ez da ezer pasatzen, gure bizitzan urte bete euskara ikasteko hartu behar bali madeu ere. Ez? Bizkat zera horretatik. Baina, bueno, egia da, ba, beste ikasle askok ere behar dutela, ez, ba, eremu diskurtsibo linguistiko honetan nola baiteko laguntza. Orduan, bueno, hor, ba, pixka bat, sarrera profil ezberdin hoien beharrak identifikatzen ditu hizkuntza tutoreak, bai? Ba, esate baterako, ba, ez dakit, lehen aipatu dugu, ez da, pues, testunguru oso euskaldunetatik datorren euskaldun elebidun bat, pues, ahozkoan eta modu informalean oso ondo moldatzen da, baina agian, pues, beharrak ditu, pues, idatzizko erregistroan. Orduan, hizkuntza tutoreak, pues, eskatuko dizkio, pues, hainbat idazlan, hainbat irakurketa, pues, gauza ezberdinak. Orduan, bueno, ba, pixkat, profil bakoitzari behar ezberdinak zeratzea, ez da. Eta askotan, balio du baita ere, ba, ditugun estereotipo asko zeratzeko, ze baditugu ere, testuinguru oso erdaldun edo gaztelerazkoetatik datozen ikasleak, ahozkoan ez die bate ondo moldatzen, baina idatzean izugarrizko maila ona daukate. Bai, orduan, bueno, ba, ez da, ez dakit nongoa da eta hizkuntza tutoretzara bideratu behar da automatikoki dana lantzeko, ez, ba, beharrak espezifikoak dira, bai? Orduan, bueno, ba, hemen ikusten dugu, ba, testuinguruaren eraginak ere, ba, badaukala behar horietan ere, ba, nola baiteko zer ikustia. Bestetik, eremu soziolinguistikoa daukagu, bai? Eta hemen, ba, norbere ibilbide soziolinguistikoaz eta Euskal Herriko egoera soziolinguistikoaz kontzientzia hartzea da helburua. Hor, bueno, aipatu du lehen Iratxek, baina jo, askotan kuriosoa da, inoiz ez dute soziolinguistikaren bueltako kontzeptu bakar bat landu 18 urte dituzten bitartean. Eta, jo, bizkat, ez dakit, deigarria egiten da, bai? Deigarria egiten da, ez? Bueno, ba, ez dakit, euskararen historiaren inguruan ez dute inolako informaziorik, takit, kuriosoa egintzaigu, ikasle batzuk ibereien ibilbide linguistikoaren bueltako osnarketa bat egitea eskatu, eta deskubritu dutenean, ba, beraien aitonamonak euskaraz egitela. Eta gero gurasoek galdu dutela, eta, oza, baina, etxean inoiz ez die gurasoak azaldu, jo, ba, zure aitonak euskaraz eki, ba, pixkat lehen nahi patu dituzun hainbat ideia, ez, ba, nik, uste, hemen lotzen joan naizela, ez, errotzearen ideia horrekin ere lotuta nolabait, ez? Eta pixkat, ikusi dugu baita ere, bueno, ba, ikasleetan sortzen den kontzientzia horiek lantzeko beharra. Pues askotan, emozioetatik hasita. Gure ikasleak, uezimentzat, min handiak dituzte, bai? Minak, ba, estereotipoetatik abiatuta, ez? Edo nor, eto, lehenengo aldiz uezira etorri da, ez dakit, Iruñatik, eta norbetek esan dio,
jo, ze ondo hitz egiten duzun iruñarra izateko, ezta? Eta horren esaten du, estereotipo, ez? Daude minak olakoak, baina baita ere bestaldekoak ere, ez? Ba, norbaitek esan diolako, pues hablamen kristiano, euskeraz egin duenean lehenengo hitza ez dakin nun. Orduan, emozioen mundu hori, lotura potenteak egiten ditugu, ez? Eta orduan, hor, emozioen hizkuntzak sortarazten dizkigun emozio, beldur, kezka, ilusio, poz, ez da dana negatiboa, horretaz guztiaz hitz egiteko beharra, bai? Horretarako, pues igual baita ere egoera ezberdinak esperimentatzea, ez? Eta, esperimentazioak ere, pues askotan ematen dizu aukera zure burua, ez, frogatzeko, eta, bizkat guk norbere profil pertsonal horri begira, ez, pues askotan jartzen ditugu, ero egoera berrietan, ez, pues bakoitzak ere bure burua esperimentatu dezan, ez? Hizkuntzekin dugun harremanetaz hitz egitea, minak aipatu ditugu, ezta, baina baita ere, harreman horiek laguntzen digute askotan, pues bestearen tokian jartzen. Lehen aipatu ditugun zubiak, ezta? Ikasle tipologia ezberdinetako ikasleak elkarrekin hizketan jartzen ditugunean, ta askotan ikuste beldurrak gehiago direla gureak, ikasleenak baino. Ze, hizkuntz ideologien inguruan hizketan jartzen ditugunean, askotan elkarri entzuten diote guk baino asko zera respetu gehiagorekin, onartzen dituzte bata bestearen iritziak naturaltasun osoz, eta uste batzutan beldurrak gehiago direla gureak, ez? Ai, hau igual eskuetatik joango zait, eta badazpada ez dut irekiko, hizkuntz gatazkaren gaia, aber zerretetzen den hemendik, baina uste ikaslek eskertu egiten dutela horrelako ariketak egiten ditugunean ere, bai? Eta horrek balio digu ere kontzientzia hartzeak nolabait, konpromisoak hartzeko hizkuntzaren inguruan, ezta? Kontzientzia hartzen dudan neurrian, kontzientzia hartzen dut utxuneak neun ditudan, nire indarguneak zeintzuk diren, zer egin dezaket aurrera egiteko eta zentzu horretan, motor bat ere izan daiteke. Eta hirugarrenik, pixkat eremu kulturala, bai, eta hor, euskara eta euskal kulturaren transmisioan izango duten arduratik ere, ez, irakasle izango diren neurrian, erreferenteak ezagutu eta erabiltzea da helburua, ez, hor ere, erreferenteak askotan, ez direlako euskal testuinguruari dagozkionak, bai, ikasle askok ez dute euskal munduko erreferenterik, eta orduan saiatzen gara pixkat, hoiek dituzten hoiek partekatzen astetik, bai, eta nolabait, ondoren, ez, guk ezagutu nahi ditugun hoietara iristen joatea, ez. Eta homen pixkat, arlo formala eta ez formala uztartzeak lagundu digu behintzat guri eremu honen garapenean, ez? Adibide batzuk ekartzearen, ez? Oantxe ikaslek sortu dute ipuin kontaketa tailer bat egin dute. Beraiek proposatuta, bai? Orduan, gure funtzioa da pixkat bide laguntza egitea, baina beraien esku utzi. Orduan, ekarri dituzte, bi hiru ipuin kontalari, bai? Ipuin kontalari horiek baliatu ditugu, pixkat ikasleak ere ipuin kontaketan trebatzeko. Ondoren harremanetan jarri dira Eskoriatzako Udal Biblioteka eta Fakultateko Bibliotekarekin, eta herrian dauden bi ikastetxetatik, Luis Ezeiza eta Jose Aranatik, aste osoan zehar aurrak etorri dira fakultatera, eta ikasleak ipuinak kontatu dizkiete euskaraz aurrei, bai? Eta, pixkat, mota honetako ekintzak, ez? Eremu kultural hori ere indartzen joateko. Beste ikasle batzuk, euskara talde bat sortu dute, ez? Beste motivazio mota batetik abiatu dute bidea. Eta, aldi berean, ez? Ikusten duguna da, ardura eta lidergoa, ez? Ikasleen gainutzi behar dugula, ez? Askotan badugu ere joera oso tutelatuak diran prozesuak egiteko eta prozesu horietan arrakastarako aukera gutxiago izaten ditugu. Bai, orduan, hiru eremu aipatu ditugu, baina hiru eremu hauek nolabait esateko enituzke jarriko bat bestearen aurretik edo atzetik. Ikusten duguna da,
ikasle bakoitza euskarara hurbiltzeko pues eremu ezberdin batetik hurbildu daitekeela. Bai? Hau da, ikasle batzuk pues eremu kultural horretatik hurbildu dira. Akaso ba dira ez dakize tipologiatakoak, ez naiz hor igual sartuko, baina motibatu ditu hoxe ipuin kontaketa tailerrak eta aurrekin praktiketan egon dira eta esperientzia horren beste disfrutatu dute, pues pentsatu dute laurrak fakultatera ekarri eta mota horretako esperientzia bat bideratu nahi dutela. Ordun, eremu kulturala izan da batzuntzako, pues nolabait euskararako hurbilpen hori eta euskal kulturarako hurbilpena egiteko bidea. Beste batzuntzako agian eremu soziolinguistikoa. Eta agian norbere autuez eta hizkuntz portaerez hausnarketa egiteak pues kontzientzia hartzen lagundu dio pues agian beste mota bateko portaerak bideratu nahi dituela eta hori pixkat lotu nahiko nuke hasieran aipatu ditugun 8 ezaugarri pertsonal hoiekin ere ze igual bitan zentratu gara asko baina gure ikasleak ere jarrera kritiko eta analitikoa izatea nahi badugu, ba jarrera kritiko eta analitikoa ez da bakarrik gizartearekiko eta ez dakizarekiko eta eskolarekiko eta bestearekiko, baita ere norberarekiko, bai? Eta nik zein dargune ditut eta ez bakarrik arlo batzudan hizkuntzarekiko baita ere, ez? Eta nola aritzen naiz eta zeintzu dira nere portaerak eta zer egin dezaket hau aldatzeko. Ez, ordun, nolabait 8 ezaugarri pertsonal hoiek aukera ematen digute baita ere modu batera edo bestera hizkuntz portaera hoietara ere iristeko. Ze frustrazioaz hitz egiten dugunean, pues gure ikasle askok frustrazioa hizkuntzarekin lotzen dute automatikoki, bai? Ez naiz gai esan nahi dudan hori, esan nahi dudan bezala esateko, eta batek esaten zu, te puedo decir en castellano? Ez que etzait ateratzen, matiza, ez dakit nola esan hau modu egokian, ez? Eta horrek sortzen digun frustrazioa, ba, nahi hori inglesak sortzen dit, eta izan bat urte inglesa ikasten, eta hemen jarraitzen duzu ez, ba, norbait etortzen danean, ez zin mingaina askatu. Bueno, ba, pixkat, nik ustet, 8 ezaugarri pertsonaloiek aukera ematen digutela ere hizkuntzaren eremu horretara beste espazio edo beste ildo batzuetatik ere iritsi ahal izateko, bai? Eta, bueno, ja igual bukatzen joateko, profil ezberdin horiek garatu eta elkarrekin, ideia errepikatzen dut, baina elkarrekin lanean jartzea uste dugu gakoetako bat dela, bidean aurrera egiteko ikasleekin batera, bai? Testuinguruak ematen balin bat zaizkie, ba, testuinguru edo erronka horiei gogoz heltzen dietela, eta behintzat gure esperientzian hori oso positiboki baloratu dugu. Eta, esperientzia txikiak ari garela aurrera eramaten eta esperimentatzen, eta batzuk, beste batzuk baino beto funtzionatzen dutela, baina, bidea egiten ari garela, eta, frogatzea gatik ez dugula ezer galtzen, ez? Eta, froga egiteak eta baloratzeak, eta, hau ondo, baina hau urrengoan, hau ordez beste hau egingo dut, pista batzuk bentsatez, ematen dizkigula, bide horretan nola aurrera jarraitu ikusteko, bai? Bueno, ba, onaxe, nik kontatzeko nuena, bai?